De Quirón de Donostia, Asier Laspiur. Eibarrek zientziaren astearen 18. edizioa ospatu du azken egunotan Bilbo, Donostia, Gasteiz eta Barakaldorekin batera ekimen garrantzitsu honen egoitza bilakatuz. Portalea Kulturetxeak eta Koliseo Antzokiak hartu dituzte azaroaren 7tik 11 egitaraua osatu duten jarduerak. Y luego pues, hemos hecho una reflexión, y es que el grado de desarrollo de una sociedad está directamente relacionado con el número de jóvenes que se dedican a las ramas científicas, ¿no? Y yo creo que es una función por parte de las administraciones potenciar las vocaciones en las ciencias entre todos los más jóvenes. Entonces, bueno, desde un punto de vista amable, sencillo, didáctico, pues hemos pretendido organizar estas conferencias y estos eventos que tendrán la culminación el domingo. Urtero, zientziaren astearen jarduerak gai desberdin baten oinarritzen dira. Aurten, ura eta itsasoa izan dira erreferentzia nagusiak. Egitarauak tailerrak eskaini ditu, besteak beste papiroflexia egiten ikasteko, baita itsasoko hondakinen arazoari buruzko dokumentalak edo gure inguruko iragan bolkanikoa eta energia berriztagarriak ezagutzeko ibilbide didaktikoak ere. Eibarko udalak jakin eta erein zikloa antolatu du Enrique Zuazua matematikari eibartarrak aurkeztua. Herriko hainbat adituen hitzaldiak egon dira. Mireia Txaluze astrofisikaria eta Oxfordeko ikertzaileak, Miren Mandiola Donostiako Kiron Ospitaleko laguntza bidezko ugalketan doktoreak eta Antxon Olabe ingurumen ekonomialariak transizio ekologikoko ministerioan eskainitako mintzaldiak hartu ditu portaleak. Zientzia astearen oroar eta jakin eta erein zikloaren helburu nagusia da gure hiritarrak, eibartarrak eta ingurukoak eta bereziki gazteenak konbentzitzea zer nolako importantea den jakintza eta zientzia eta zer nolako gaitasuna duen ez bakarrik nolabait topakizun berriak izateko, baizik eta bakoitzaren bizitzan zer nolako eragina izan alduen gero bere ibilbide profesionala garatzeko orduan. Koliseo Antzokiak zientziaren astearen amaiera ekitaldia hartu zuen azaroak 11 igandean. Bertan, omenaldi bat egin zitzaion 2015ean hil zen Javier Gorosabel astrofisiko ibartarrari eta astrofisikan pro-am lankidetzari lehen Javier Gorosabel saria jaso zuen Ricardo Hueso Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak. A nivel personal es un premio muy importante para mí y además con una componente emotiva muy importante porque Javier Gorosabel era una persona cuya trayectoria yo había seguido durante mucho tiempo, que trabajó con nosotros durante unos cuantos años y una persona a la que apreciábamos muchísimo. Es un gran honor recibir un premio que honra el recuerdo de su trayectoria científica y el hecho de que él también tuvo una labor muy importante de colaboración con astrónomos aficionados. Asier Laspiur eta Itziar Garate López artista eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleek eskainitako hitzaldiak hartu zituen ere Koliseo Antzokiak, Patxi Alonso kazetari eta produktore ezagunaren parte hartzea izan zuen amaiera ekitaldia. Ikuskizun zientifikoek, lehiaketek, dokumentalek edota tailerrek osatu dute zientziaren astearen programa. Azken egunotan, Eibar zientziaren munduan murgilu izan duen jardura desberdinez betetako egitaraua.